eta ongi etorri Adin Berri saiora. Ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egiteko prest? Adin Berriren helburuetako bat adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzea da. Eta ariketa fisikoak horretan asko laguntzen du. Hortaz, guk pantailaren alde honetatik eta zuek beste aldetik kirola egingo dugu. Bai, kirolak ez baitu adinik. Goazen astera! Egunon danori, egunon zurine, zelanez, tamen gatoz, kirola itxeko asmo horrekin, eta gaurko honetan erabiliko duen tramankulu edo elementu bisak izango di. Aulki bat, laguntzeko edo eta pelota txiki bat, bale? Gaur ezin da izan naranja bat, baizik eta pelota txiki bat. Eta espada, ez da eze pasaten, bale? Beste barik, gau pasuek, ongitorri danori. Bueno, gaurko honetan, indarra tokaten asku, beste barik, hasiengoa, behitxik eta gora berotzen, esku jarri mokorrin, venga, astiro, dano batera, bizkarra beti zuzen, aldatu, venga, guazen. Hainkak batu, eskukin laguntzen, aurrera bakarrik. Hor, venga. Oso, astiro beti. Binaka, bat, bi, erdira, bat, bi, erdira. Oso ondo, venga. Bi azkenak, venga, borobilak bat aurrin, zabaldu, bi zabaltzen, 3, 4, 5. Oazen atzera, bat, bi, 3, 4, 5. Zabaldu hainkak, buru beti erdixan, ukandu gora, hori da. Oazen, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sorbaldak, astiro, guazen, bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aldatu astiro, bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bisa batera, bat, bi, 3, 4, 5, 7, 8, atzera, bat, bi, 3, 4 eta 5, on, bat goxan, eskerra goitxik, eskuma goitxik, eskerra. Hori da. Ben, askatu, ukandu gora, eta hortik eta kanpora luze bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, luze, 9, 10, eskuk aurreratu, bat gora, bi, 3, 4, 5, oso ondo, 7, 3 askanak, bat, bi, eta 3. Venga, askatu, don, astiro, mokorretik, eta behitxik eta gora, bat, astiro, bi, 3, 4, 5, eskerreta eskuma, bat, bi, 3, 4, 5. Oso ondo, esan dute morun, hasiko gara, pelota horrekin, alba da, pelota batekin. Pelota batekin izan ala txiki edo apur bat handixagoa, eta espada bape barik. Nik ingoten ariketa anak, pelotarik espada bape barik. Esku elkarrikutzen ipini, eta hasiko naz, alde batetik eta berantz. Eta alde batetik eta berantzko horreta, bultza, itxi pelota hori, sarratu eta gora, sarratu eta bera. Indarrain, sarratu bat gora, sarratu eta bera. Sarratu gora, sarratu, bera. Beste aldera, sarratu pelota hori eta hortik bat gora, sarratu, venga. Bi, astiro. Sarratu gora, 3, sarratu, guazen, 4, astiro. Venga, sarratu hor, 5, oso ondo, honengo borobiak. Kasu honetan espanan eukiko pelota bat, esku kalkarrekin ipini, baina leginduko naz, borobiak oso ondo ditzen. Bat, gora, astiro, bat, bi, ardatza beti, geldik, 3, 4, 5. Gelditzen hor, venga, guazen, eutzi pelota hori, bat, bi, 3, 4, astiro, 5, ardatza beti, geldik, hauen alda jarritxe bai. Venga, beste aldera, beste 5. Bat, astiro, bi,
iru, lau, bost. Aldatu, bat, bi, benga sorbalda horrek, iru, lau, bost. Oso ondo, askatuko, ariketa guzti hauek, egin aldou, pelota gabe, vale? Eskukin bakarrik, hasiko na beitxik, berriz gora. Zaharratu eta bat. Zaharratu gogor, bi. Zaharratu hor, iru. Oso ondo. Zaharratu hor, lau. Oazen. Zaharratu, bost. Ona hasiko na, beste aldetik gurutzatu. Zaharratu tope, bat. Hori, astiro, astiro, oazen. Bi, zaharratu beti. Iru, astiro, astiro. Lau. Eta bost eta askana. Benga, askatu, igarriko bor, sorbalda ia berotzen, indarra ariketa horrek ja lantzen sorbaldetan, igarriko da. Da honengo lehen golez. Borobiak, kasu honetan ni pelota gabe, zuek pelotakin, zarratu pelota, eutzi hor, benga, astiro, astiro, guazen. Bat, ardatzetik urten gabe, bi, bizkarra beti zuzen, iru, astiro, astiro, lau, bost, gelditzena, hartu arnasa eta, guazen beste aldera, bat, bi, astiro, iru, lau, bost. Buka eta askatu. Beste bi bosteko engou. Gogoratu beti, urera nahi danin, ez egon zain nik esateko. Benga, guazen, astiro, astiro bat gora, astiro, astiro bi, iru, gorputze beti gertu, lau, bost. Gelditzen az, hartu arnasa eta bat zabaltzen, bi, iru oso ondo, lau, eta bost. Askatu hor, on bai, nik berangot, venga, urtrago bat, dano batera. Honengo bariketa bat, enixan dugu aurretipe bai, erabili aldot aulki bat, laguntzeko, da esko batekin, eta engau, eserialdi erdi bat, eta hori bilikot. Eserialdi hori, bultzada bat eitxeko, pelota hori gora, botateko horretan. Gelditzen hor, laguntzakin nahi bada, bat. Vale? Bi. Eta alba da, bape barik. Libre, eskobixekin kolpe, eserialdi erdi bat, hortik eta, bat. Venga, oazen. Bi. Astiro, astiro. Iru. Eserialdi erdi bat, lau. Oazen. Bost. Astiro, hartu arnasa. 6, hartu, 7, 8 oso ondo, bi azkenak, eta 10. Venga, askatu, gogoratu, gaur indarrarik eta atakauela, errepikapenak, bata bestin atzetik, venga, berriz, hainkak mokorran zabalera, oso zabalez, baizik eta gaur hor zuzen, gertu, oazen, eserialdi erdi bat, bat gora, guazen, bi, astiro, astiro, iru, lau, bost, oso ondo, astiro, 6, hartu arnasa, 7, 8, 9, 10. Venga, askatu hor, beste 10eko bat falta da, eskatzen dut, sorbaldak, esan dute modun, aldain, pelotakin lagunduta, eskuz aldatu edota gabe. Serialdi erdi bat, lagundu apur bat eta bezuk gora. Lezinu bat bada, aldan lekora arte. Vale? Aldan lekora beti. Venga, gertu, iru eta azkena, hainka jarri ondo, eserialdi erdi bat, bat gora, bi oazen hor, iru oso ondo, hartu arnasa, lau. Oazen hor, 7 eta iru azkenak. Bat gora luzatu, bi, iru oso ondo, askatu hor, igarriko, batez be, goiko alde hau, goiko tren hau, sorbaldak, bular pare hori. Urrengo ariketi azaldukot, aleginduko naz pelota hau, aldanik eta presiope handixen sartzen.
Bale? Ni gelditzuko naz. Nire ardatzin, ukanduk zabal, nahiko zabal, da ikusten da modun, sakatuko tor, sakatu, eta horre utziko 1, 2, 3, 4, 5. Da hemenengot askatu. Ixe ez da pasaten pelotarik espada, eskukin tope hor. 1, 2, 3, 4, 5. Bale? Venga, bat, deno gertu te pelota bada, sakatu pelota horrei tope. Gertu, oazen hartu arnasa, zarratu eta 1, 2, gogor, 3, 4, 5. Askatu, astiro, 1, 2, 3, 4 eta 5. Askatu, pelota hori, hartu arnasa, hirugarrena. 1, 2, 3, 4, 5. Hartu, fuerte hor, 1, 2, 3, 4, 5. Bi askenak, 1, 2, 3, 4, 5. Hartu hor, 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo. Urrengo ariketa izango da, apur bat indarra eta koordinazioi lanketa bat. Aleginduko naz pelota hau, nire enkapitartetik, gurutzatu, ikusten da, nik aldoten ariketa hau, ezin bada, jarritxe. Aukera bat, jarri, da ezin badot lanketa horien, hor, aldatu, ikusten da ez da, eta beste lan, denok hor zutik, hainkak nahiko zabalik, eserialdi erdi horretan, mantendu, alde isometriko hau eta 1, gurutzatu ben hauazen. 2, zabaldu ondo, 3, zabaldu, 4, zabaltzen dut, 5, bizkarra zuzen, 6, zabaldu, 7, zabaldu nahita, 8, eutzi hainkei, azkena, oso ondo, igarten da ez da hainketan, igarriko da, aldatu, esan dute morun, aldoten aulki batekin, eseri eta gurutzatu. Venga, beste 5 segundo, deskantzo apur bat, 3, hainka beti punta kanporantz, erdire, venga, hauazen gurutzaten bat zabaldu, aurreratu, 2, 3, bizkarra zuzen, 4, 5, 6, oso ondo, 7, 8, 9, eta 10, venga, askatu hor, igarten da, oso ondo, beste 10 bat, gogoratu, gaur indarra tokaten da, venga, hainkak zabaldu, punta kanporantz, serialdi erdi bat, eutzi hor eta aurretik etorri, 1, 2, 3, 4, 5, oso ondo, 6, aurreratu, 7, aurreratu hor ondo, 8, 9, 10 eta azkena, oso ondo, urrengo ariketa, urrengo indar ariketa, aleginduko naz, lasai, hartu trago bat, baina aleginduko naz, zuen deskantzu horretan azalpena moten, aleginduko naz, oso zuzen, pelota hori mantenduz, eta engot 3 eta 3, hainkabakoitzakin, 3 pausa aurrerantz. Eitzu, horpoa eta boi hau, erdira, 1. Guzti hau betiko lez, aulki batekin lagundute, horma, mai, lagundu, pauso txiki bat aldana. Serialdi hor, 1. Eskerrakin, 2. Bale? 3 eta 3, 6. Aldatukot bezu, gora eta berriz. 1. Da hola nengo, 6. Bale? Venga, hola nengo lehengu, gertu hor, pelota hori gora, bizkarra beti zuzen, pausu txiki bat, 1. Estiro, estiro. Pausu txiki bat, 2. Oso ondo guazen. 3, astiro. 4, eutzi hor, vertikaltasune.
5, oso ondo. 6, aldatu, askatu apur bat. Venga, gogor arte, pelotakin edo gabe, pausu txiki bat. Beti laguntzakin nahi bada, lagundu. 2, astiro. Heldu, bajatu eta gora. Guazen hor. 4, astiro. 5, 6 eta azkena. Vertikaltasune, beti garbitzen. Venga, askatu. Oso ondo. Berriz gora, gora arte. Esko bat mokorrin. Venga, guazen. 1, eutzi hor. 2, balantzak ezin badi kontrola, lagundu. 3, lagundu. 4, 2 azkenak. Oso ondo, 1. Eta 2, askatu. Eskerra egin, beste 6 bat. Venga, gora. Gora arte. Guazen hor. 1, astiro, astiro. 2, 3, 4, oso ondo astiro. 5, azkena. Eta 6, ondo, bikain. Honengot, kombinaketa bat, hainkak zabalik, eserialdi hon bat eitxeko moduen, da hona pelotari eusten. Tengot kombinaketa bat, gorputze berantz, eta eskuk aurrera. Eta alba da, pelotari estuten. Mendik etorri, 1. Mendik etorri, 2. Bale? Venga, urtrago bat. Gaurko azkanengoko ariketide, gogoratu, mokorretik urten, puntak eta belaunak beti kanporantz, vertikaltasune, mokorretik urten atzeruntz, eta 1. Guazen. 2, astiro, astiro. 3, oso ondo. 4, 5, estutu hor. 6, 7, 3 azkenak. 1, 2, eta 3. Venga, askatu. Eserialdi erdi batekin nahiko. Venga, gertu, 5 segundotan. Kokatu hor. Venga, mokorretik urten eta 1, eta alba da estutu pelota hori. 2, estutzen alba da. 3, oso ondo. 4, 5, venga, beste 5, guazen. 1, 2, 3, eta 2 azkenak. 1, eta 2. Oso ondo, utzi pelota hori, askatu apur bat. Igarrigu gaurko indarrarik eta hoiek. Eta betiko lez, goitxik eta berazikoa luzatzen, astiro, astiro, beti hartu lasai eta bota oso luze. Venga, hortik eta gora. Hartu arnazan lasai. Bota luze. Askatu ondo, hartu eta... Hartu eta arnazi, esko bat atzetik. Goitxik etorri. Helduta. Hartu arnaza astiro. Aldatu. Oso ondo, hartu, gurutzatu, eta biribildu beti, bilatu hor. Hartu arnazan lasai, esku bizkarri jarri eta gora. Hartu arnaza, biribiltzen, sartu buru ondo, esku luze, hartu arnaza eta gora. Oso ondo, askatzen dotor, alegin du atzamarlo dixeko itxik, eta bizkarra zuzen.
hartu lasai, bota luze. Astiro, astiro aldatu. Oso ondo. Venga, askatu hor, hainkak zabaldu. Bertotik, hartu arnasi, heldu gora. Hartu arnasi hor goixan eta suave, suave askatu. Gora. Hartu arnasi, ba. Oso ondo. Venga, askatu. Goiko alde hori. Eta hon behitxik hasiko na. Beti nahi bada laguntzakin. Kolpe hor behitxik. Eta gora hainka horrekin. Bizkarra beti zuzen. Hainkak beti parera. Vertikaltasuna ondo mantentzen. Sorbaldak beti geldik. Oso ondo. Venga, kolpe aldatu. Laguntzakin beti laguntzakin. Bizkarra beti zuzen. Vertikal. Laguntzakin nahi bada. Jarraitzu hor. Oso ondo, askatu. Venga, gurutzatu. Hainka gurutzatu. Bizkarra oso zuzen. Eskukin lagundu. Bizti lurrera. Askatu beti, hartu lasai, bota luze. Hartu arnazak gorantz. Aldatu. Ba. Astiro, astiro gora. Eta betiko modu, bi arnazketakin amaitzuko. Topera, hainkak batu. Hartu arnaza. Segi hartzen, eutzi, ba. Astiro, astiro gora. Hartu arnaza, segi hartzen, gora, ba. Oso ondo, beste barik, gaurko amatxute, eskerrik asko dan hori eta zurinekin jarraitzen dugu. Agur, agur, urren arte. Kaixo berriz ere, heldu gara saioaren amaierara eta betiko moduan meditazio egingo dugu erlaxatuta bukatzeko, bai? Guazen ba, poliki hastera. Beti bezala, horretarako aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko dugu. Bizkarra tente dugula eseriko gara, inongo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarriko dugu, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez zer oso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin.
Seguruenik, arnasketan atsedena hartzen duzunean, berehala sortuko zaizkizu berriro pentsamenduak. Ez saiestu, arretaz behatu. Beste edozein sentsazio fisikorekin egiten duzun bezala. Pentsamenduak lasai behatzen dituzunean, saiestu gabe, haiekin identifikatu gabe, desagertu egiten dira. Arreta berriro murgiltzen da arnasketa prozesuan. Leunki. Pentsamendurik ez dagoenean, ez atseginik, ez desatseginik, arnasketaren prozesua da nabarmenena. Arnasketaren kontzientzia hutsak esango dizu noiz zauden adi eta noiz ez. Pentsamenduak daudenean, ez zara arnasketa prozesua entzuten edo esperimentatzen ari. Arnasketa prozesuak gorputzaren mugimendua dakar.
borondatezkoa ez den mugimendua. Modu naturalean gertatzen dena. Eserita gaudenean, geldi eta guztiari adi. Arnasketa prozesua da jarduerarik nabarmenena. Ez da ahaleginik egin behar. Arnasketa entzuten denean, oraingo uneari adi gaudelako da. Praktika ezazu astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz sentitu zarete, geroz eta erosoago, ezta? Hurrengoan ikusiko duzue, are hobeto sentituko zaretela. Nik hementxe itxarongo zaituztet, ordu eta leku berean, Adin Berri saioan. Eskerrik asko.